Beno, bideotxo honetan posizio vektorea zer den eta zertarako erabili daiteken ikusiko dugu. Bueno, vektore baten jatorria 0 denean, hau da, ordenatuen jatorria, 0p vektorearen koordenatuak bat datoz p puntuaren koordenatuekin. Beraz, planoko puntuak jatorria 0 puntuan duten vektore bidez adieraz daitezke. Vektore honi, posizio vektore deritzo. Bueno, hau betu ulertzeko grafikoan ikusiko dugu, bai? Bueno, A puntu bat edukita, bai, puntu honi dagokion posizio vektorea izango litzateke, koordenatu jatorritik puntu horretara doan vektore gorri hau, bai? Vektore gorri hau litzateke posizio vektorea. Eta posizio vektore honek ikusten duzuen moduan A puntuaren koordenatu berdinak ditu, bai? Izan ere, OA vektorea izango litzateke, bai? Otik ara doan vektorea izango da muturreko koordenatuak, hau da A puntuaren koordenatuak, ken jatorriaren koordenatuak direla 0,0. Horrezagatik, koordenatuak berdinak dira, bale? 0,0tik puntu batera doan vektoreari posizio vektorea deritzo, bai? Puntu horren posizio vektorea, bai? Eta koordenatuak puntuarenak eta posizio vektorearenak berdina dira. Bale, eta honek zertarako balio du? Bueno, goazen ikustera erabilera bat. Biratu. Demagun, A, bilau puntutik, V, biru norabidean, mugitu gara vektore horren luzera birritan. Gero, V bikoitz vektorea 3 aldiz mugitu gara. Zer puntura heldu gara? Bueno, hau aztertuko dugu grafikoki zein analitikoki, bale? Orduan, grafikoki. A, bilau puntutik atera gara. X2, I4, hementxe gaude, A puntuan, bai? Bale, puntu honen posizio vektorea litzateke, hauze OA, eta OA posizio vektore honen koordenatuak dira A puntuarenak, bilau, bai? Zer esan dugu, posizio vektoreak eta puntuaren koordenatuak berdina direla, bale? Bale, mendik abiatuta mugitu gara orain. V-ren norabidean birritan, V da 2, 3, beraz, X ardatzean 2, Y ardatzean 3, hauze, gure V vektorea, hauze birritan mugitu gara. Onaino heldu gara, bai? Eta ondoren esaten digute, V bikoitz vektorea, hau da, bat minus bi vektorea, 3tan mugitu garela, orduan. Bat minus bi vektorea izlitzateke X ardatzean bat, Y ardatzean minus 2, bera, hauze, V bikoitza 3tan mugitu gara. Beraz, onaino heldu gara. Eta ze puntura heldu gara? Egin dezakeguna da, irakurri. Bederatzi, X ardatzean bederatzi, Y ardatzean bat, 2, 3, 4. Beraz, heldu gara bederatzi 4 puntura. Edo P puntu honen posizio vektorea, hau da, OP ere bederatzi 4 litzateke, bai? Bale, modu analitikoan, puntu hau topatzeko, zer egin dugun? Egin duguna izan da, vektore guzti hauek gehitu ez, berdeak, urdinak gehituta, helduko gara gure puntu honetara, bai? Beraz, OP vektorea edo puntu honen koordenatuak izango lirateke OA gehi 2V gehi 3V bikoitz, bai? Horrezkatzen ditugu baloreak, OA da haren posizio vektorea, beraz, haren koordenatu berdinak, 2 aldiz V gehi 3 aldiz V bikoitza, honek ematen digu, bederatzi 4, lehen ikusi dugu moduan, bai? Beraz, OP vektorea bederatzi 4 denez, peren koordenatuak ere bederatzi 4 dira, bai? Zeren OP puntu honen posizio vektorea litzateke, bai? Bale. Beste erabilera bat. A, bat 4 eta B, 10 muturrak dituen zuzenkia, 3 zati berdinetan zatitu dugu. Zein dira zati horiek adierazten dituzten puntuen koordenatuak? Bueno, grafiko eta modu analitikoan ikusiko dugu, bai? Bueno, grafikoki, bat 4 puntua, hauze litzateke, eta 10 puntua B hauze, bai? Honek, puntu hauen artean dagoen zuzenki hau, 3 zati berdinetan ebaki nahi dugu, bai? Bale, OA posizio vektorea hauze litzateke, OB posizio vektorea hauze, eta gure helburua da, P eta Q topatzea, bai? Zuzenkia 3 zati berdinetan ebakitzen duen bi puntu hauek, bai? Bale. Orduan, modu analitikoan AB
kalkulatu dezakegu, zabadakigu bi puntuak edukita, AB litzatekela B puntuaren koordenatuak ken A puntuaren koordenatuak, bai? Edo bere bakoitzaren posizio vektoreen arteko kenketa, bai? Bueno, orduan, B 10 ken A bat lau, honek ematen digu bederatzi 6. AB vektorea da bederatzi 6. Konproba dezakegu, X ardatzean bederatzi desplazatzen garela, eta Y ardatzean 6. Bale, orain, guk vektore hau hiru zati berdinetan ebaki nahi dugu. Bale, demagun deituko diogula vektore zati bakoitzari V, bai? Urdinez marraztutako hau, bai? Badakigu orduan V izango dela AB vektorearen herena. Beraz, AB vektorearen herena eta AB badaukagu, hemen aurretik kalkulatuta, da koordenatuak zati hiru egitea, bederatzi zati hiru. Hiru eta 6 zati hiru, bi. V vektorea litzateke hiru, bi, bai? Beraz, posizio vektore hau OA eta V edukita, desplazamendu hau kalkulatu dezakegu eta P puntura helduko gara, bai? OA gehi V vektorea izango litzateke gure OP vektorea, bai? Beraz, OA badaukagu, dela A puntuaren koordenatuak, bat lau, gehi V vektorea kalkulatu berri duguna, lortzen dugu OP vektorea eta posizio vektore hau eta P puntuaren koordenatuak berdinak direnez, P puntuaren koordenatuak lau 6 lirateke. Konprobatzen behar du grafikoan, X ardatzen lau, Y ardatzen 6, egarki. Bale? Eta Q puntuaren koordenatua topatzeko, OQ posizio vektorea litzateke, OA gehi V bi aldiz. OA gehi V bi aldiz. Beraz, OA bat lau. Gehi V vektorea dela hiru bi aldiz, honek ematen digu 7 zortzi. Eta badakigu Qren posizio vektorea eta Qren koordenatuak berdina direla, beraz, Q puntua 7 zortzi litzateke. Hauxe, posizio vektoreari dagokionez.